Nananga defsarit, atxo atea jo zuten. Okera ditu nuelakoan, ez nuen kasurik egin. Berriz deitu zutenez, lehiora gertu nintzen. Senegaldar bat zegoen behean, poltsatxarra sorbaldatik zintxilik. Kafesnea hartu genuen elkarrekin, sukaldean. Esan zidan atesateko salmentaren bidez, emaitza hobeak lortzen dituela. Busean ibiltzen eida herririk herri. Wolof hizkuntzan berba batzuk zelan esaten diren galdetu nion. Saba, monami, nananga defsarit, bere bizitzaren laburpena egin zidan. Irribarre beroa zeukan, on egin zidan. Galtxerdiak hartu nizkion, semearen txat, eta askumuturreko bat, indiar kutsuko kinkila pieza bat, esmalte marroi eta rosak, loreak eta elemento geometrikoak kombinatzen dituena. Kapritxoak bertatik bertara erostekoa ez naizen arren, ez nuen birritan pentsatu. Jan nizen erretratua zeukalako. Txoritxo totolo bat adar batean pausatuta. Ez zitzaion falta estaforet landaizeko pinuburua ere. Txoria lasai dago adarrean, mokoa itxita. Haren begia punto ñimiño beltsa da. Inpresioa eman zidan, ipuinetako animaliek egiten duten bezala. Neuri adi zegoela, zain bezala, zerbait erakutsi nahian.